Hemen bildu garenak, aita, ama edo biak espetxean ditugu. Eta hasi baino lehen, nire edo gure babes, maitasun eta elkartasun guztia adierazi nahiko genioke Peruri. Peru, ez zaude bakarrik. Eta gu eta euskal gizartearen gehiengoa zurekin dago. Edonor izan zitekeen Peru gaur. Edo izan daiteke hemendik gutxira, egoera aldatzen ez bada. Peruren aita ez baita besterik gabe hil. Peruren aita espetxe sistema gizagabe honek hildu. Guri, hemen gauden gazteoi, gure haurtzaroa lapurtu digute, nolabait. Jolasten, korrika, parkean, egon beharrean, ordu luzez, autobus, kotxe edo furgoneta baten eserlekuari itsatsita eman ditugu, ordu eta asteburu asko. Ezin izan dugu lagunekin batera kirol partidetan parte hartu asteburuetan, edo lagunen urtebetetze festak ospatu, bizitak egiteko, asteburu osoa etxetik kanpo eman barri izan dugulako. Peruk, aita espetxean egon den 19 urte hauetan, 19 egunez, bakarrik izan du orotara aitarekin egoteko aukera. Aita eta ama ondoan behar izan ditugu guztiok, eta eskubide hori ukatu egin zaigu. Umezurtz utzi nahi gaituzte. Peruk, guk bezala, aita etxean izaterekin egiten zuen amets. Eta espetxe sistema honek amets hori betirako kendu dio. Gazteoi askotan esaten zaigu etorkizuna garela, garai berri batean gaudela. Baina etorkizuna esezik, oraina ere bagara. Eta hau da gu orain garena. Noiz arte, zergaitik. Gaur egun motxiladun umeak diren 2, 3, 4, 10, 14, 16 urteko 113 haur edo nerabe daude Euskal Herri osoan. Eta ez dugu nahi guk bizitakoa eurek ere bizitzea. Ez dugu nahi ume horiei haurtzaroa lapurtzerik. Ez dugu ume horiek umezurtz geratzerik nahi. Gurasoak orain eta bizirik behar dituzte. Zergaitik heriotz hau eta zertarako? Norbaiti egiten dio mesede? Norbait egiten dio mesede gurasoak egoera honetan izateak, guk behintzat ez dugu ulertzen. Eskerrik asko.